Kaixo, Olatzimaz naiz, Lanbide Heziketako irakaslea 17 urtez. Nire lan ibilbidean hainbat ikastetxeetan lan egin dut, eta horietako batzuk Laia Handi Lanbide Heziketako ikastetxe integratua, Armeria Lanbide Heziketako ikastetxe integratua, eta Tolosaldea Lanbide Heziketako ikastetxe integratua izan dira. Gaur egun, Don Boskon daukat nire plaza. Nire espezialitatea enplegurako ibilbide pertsonala da. Zeharkako modula denez, lanbide, familia eta ziklo ezberdinetan eman ditut klaseak. Azken urteetan, informatika eta komunikazio lanbide familiako, mikroinformatika sistemak eta sareak zikloan eman ditut klase ordu gehienak. Egun ordea, Lanbide Heziketako euskarazko materialen arduraduna naiz 3 lurraldeetan. Eta lanbide familia guztietako materialak sortzeaz eta itzultzeaz arduratzen naiz, besteak beste. Material denak jakinbai.eus webatarian jartzen ditut irakasle guztien eskura. Eta hau izan da nire aurkezpena. Eskerrik asko zuen arretagatik.